Kaixo! Gaurko honetan partida bat jokatuko dugu Clash Royalera, nire lehenengo partida igoko duana YouTubera, nire lehenengo bideoa. Eta bueno, inoiz ez duanez igo ezer gehiago, azalduko dizuet jolasa pizka bat. Bueno, jolas honetan konsistetzen duena oso simplea da. Bakarrik lortu behar dugu 3 torreak apurtzea. Edo denbora maitzean guk izatea dorre gehien apurtu dituenak, bakarrik idu dauzka. Eta bueno, goikoa da bera, ez dakigu lan orden, eta bekoa ni naiz. Eta bueno, jantzen dugu Orpinidipo Oskuroa, Fantasma Realarekin, eta bueno, saiatuko gara, claro, orain horretzen dut, bale, rebufo hori izan da pizka bat txarra. Bueno, heldu. Bale, ondo, toke bat eman du, Bueno, ez dago guztiz galduta, ez guztiz, irabazita. Bueno, bale, orain aterako dugu arkero magikoa berriro. Da oso potentea. Oso potentea da hori. Ostras, oso potentea da atera dugu, txabal. Pika bat. Madre mia. Zelako bizia duen horrek, txabal. Bale, bueno. Ez dugu aterako barri de barbaros. Aterako dugu elektrokutadoreak. Ai, ze txartatea ditu, tio. Beste toki batera doaz. Bale, orain barril de bárbaro. Bale. Ez, joan. Bale, murciélagos, meses. Ez, ikututa, oso ikututa utzi digutza. Bakarrik 1400 bizitza daukagu, tio. Bale. Hau irazen da, Ez dago guztiz galduta. Bale, beste peka bat. A ber, honetan zera ateatzen zaigun arkero magikoarekin. Berriro benen ateako dugu. Ziur nago, ziur. Bale. Ez, bestaldera ez, horra ez. Ostras, tio. Hau ez da gira, tio. Imposible, tio. Ezin da izan bestaldera joatea. Ipintzen duzu, joatea beste toki batera, eta joaten zaizu beste toki batera. Oso ondo jolasa. Ze txartatea dituen horiek, tio. Bale, bueno, horri irabazten diogu. Ez dugu ondo atera. Zergatik ez diogu man. Bale, murciélago príncipe hortik. Bale, 1600 eta 1100. Ez! Artira da zeu. 650 bakarrik. Alda irabazi. Topera goaz príncipekin. Ez, peka horrekin, tio. Bien diogu, Bueno, partia guzti galduta daukagula. Bai, besta atletik eta bandida bat atera dugu. Murciélago bak, Onda marreko bizitza. Bai, venenoa bota dugu eta, bueno. Hau galduta. Bueno, sege bengo dugu. Bale, orain zabalduko dugu kofrea. Arze kartak ateratzen zaizkigun eta, horretara goaz. Bueno, epika bat, gutxienez. Eta, bueno, hau izan da dena lagun guztiak. Eta, urrengo bideo batera arte. Agur.